Maiatzaren 9 eta maiatzaren 26ko tokiko, erkidegoko eta Europako hauteskundeei begira alderdiek kanpaina hasi zuten. Ara, udaletan ere errotik norabide aldaketa hau burutu dugu. Nafarroa osoan zehar gora ezagun bidasoatik Erriberara, Lizarraldetik Pirinioetara, lan ederra izan da, gertukoa, beharrezkoa ere bai, eta hortxe, Bilbaiko emakume eta gizonok erakutsi dugu badela beste modu bat. Eraginkorra bezain eskuzabala, oinak lurrean, gure herri eta auzokideentzako lan egiteko. Ongi etorri eta mila esker gurekin egoteagatik kanpaina honen hasieran, kanpaina garrantzitsu honen hasieran. Gezurra dirudiarren 4 urte pasa dira konturatu gabe, ez? Hori bai, 4 urtez, lana, konpromiso eta arduraz egindako ibilbidea, eta ez da makala izan, batez. Martxan jarri dugu Iruña berritzeko proiektua, Iruña etorkizunari begira jartzen duen proiektua, gure bizikalitatea hobetzeko proiektua, denona gainera, bai pertsonen artean, bai auzoen arteko aukeretan ere. Gizarte kohesioa, jasangarritasuna eta auzoen arteko oreka ardatz nagusiak harturik, 4 urte hauetan egindako lanari jarraituz, leialtasunez eta lan egiteko gogoz eta ilusioz beterik gure konpromisoa berresten dugu. Iruñeko etorkizuna zuekin garatzen jarraitzeko gure konpromisoa berresten dugu. Gaude, kanpaina honetan ja sartuta buru belarri gainera. Gogoratuko duzue orain aste batzuk izan ziren ikusten, ekitaldi baten berezia esan dizuela, irabaztera ateratzen da. Eta ondik eta onak askorik zenbait oztopo jarri dituzte bidean, ez bakarrik guretzat, baina bai aldaketaren bidean. Oztopo asko. Oztopo haiek alde batera utzita, eta gaur bertan uzten ditugu alde batera, berriro esaten dizuen. Irabaztera ateratzen gara, irabaziko dugu eta Nafarroarendako geroa irabaztera ateratzen gara, gaur bertan denon artean. Denon artean egiten dugu eta irabaztera ateratzen gara. Nola ez, irabaztera pozik eta ziur. Esaten duguna, egiten duguna. Gure leloa, gure helburua. Eta horrela jarrituko dugu lanean. Beti izan da gure egiteko modua, gure pentsatzeko modara. Eta ez dugu 4 urte besterik behar izan, gozak aurrera eramateko. Eta erakusteko, egonkortasuna posible dela arrotasun politikoarekin. Arro gaude gure azken 4 urteotako egindako lanarekin. Eta arro jarraituko dugu 4 urteotan, datozen 4 urte hauetan. Nafarroa irabazle. Eskerrik asko Izquierda Ezkerra taldeak Sarasate pasalekua hautatu zuen bere kanpainari hasiera emateko. Zerrendaburuak Marisa de Simonek aldaketa eta joera ezkertiar handiagoa lortzera aurkezten direla adierazi zuen. Bere esanetan sozialagoa eta integratzaileagoa den Nafarroa bat sortzeko. Fidagarriak direla ziurtatu zuen eta eskuinarekin hitzarmenik ez egiteko asmoa ere adierazi egin zuen. Nazionalista ez den indar ezkertiarratik proiektua defendatzeko bermea direla ere azaldu zuen. Bueno, arratsaldeon guztioi eta mila esker berriro ere gurekin auzolan erraldoi honetan parte hartzeagatik. Hementxe gaude berriro 10 egun eskas pasa dira aurreko Espainiarako hauteskundeak bukatu genituenetik, atsedenik hartu gabe ia berriro hemen ilusionatuta
berriro hemen indar berrituta, zergatik eta geldi ezinak garelako. Gaur, hasteko, bi lagun zoriondu nahi ditut, bat behintzat hemen gurekin dugu. Espainiako hauteskundeak beti esaten dugun bezala, ez dira guretzat hauteskunderik errezenak, baina kanpainan egin duten lana, ordezkatzen dutenagatik, eta aurrerantzean ere, Nafarroan jendarte justoagoa eta demokratikoagoa egiten jarraituko duten lanagatik, Bel, eskerrik asko eta zorionak. Eta gauza bera, Arturo Goldarazenarentzat. Eta eskerrak, eraberean, gugan milaka personak jarri duten konfidantzagatik, hauteskunde horietan eman diguten babesagatik, zezuei guztiei esker, eta hemen ez dauden milaka lagunei esker, kanpaina honi eta erronka berri honi indar betez eta anbizio osoz aurre egingo diogu. Maiatzaren 26an, asko dugu jokoan, berriro ere aukeratu egin beharko dugu, Nafar jendarteak aukeratu egin beharko du. Batetik, Nafar jendartearen bultzadaz, urtez urte lortutako garapen, lortutako aurrerapen sozial eta politikoetan sakontzea, ari naiz eskubideez, ari naiz berdintasunean emandako urratsez, ari naiz persona guztiek izan beharreko eskubideen inguruan emakumeok, migranteok, euskaldunok, bakegintzan urratsak emateko, zerbitzu publikoak duintzeko, gardentasunean oraindik ere urrats handiagoak emateko, eta demokratizazioan ere urratsak emateko. Eta bestetik, honi guztiari buelta eman nahi diotenak. Honi guztiari erreakzioa. Iraganera eraman nahi gaituztenen hoien aldeko autua, baina oraindik ere kutsu autoritario handiagoaz. Eta daukagula beste aukera bat. Badaukagula alternatibarik. Eta ez da utopia bat, egiten ari gara, eraikitzen ari gara. Aldaketak funtzionatzen duelako. Hobetu daiteke jakina. Eta hobetu behar dugu. Baina herritarron bizitza hobetzeko balio du. Askatasunak zabaltzeko balio du. Eta jendartea oxigenatzeko balio du. Eta honetan, sakontzen jarraitu behar dugu, Nafar jendarteak merezi duelako eta guk geuk merezi dugulako. Harro gaude, astelenero, matraka ematen eta bizitza duin baten alde borrokan zaudeten pensionista guztiez. Geldi ezinak zarete. Harro gaude, prekarietatearen kontra eta lan eskubideen alde borrokatzen egunero ari zareten langileez. Zuek ere geldi ezinak zarete. Eta harro gaude, borroka feministan, buru belarri, dabiltzan emakume guztioz, eta baita gizonez ere. Borroka feminista ere, geldi ezina da. Eta harro gaude, era berean, sistemak eskaintzen dituen aukeren aurrean konformatzen ez den gazteriarekin. Zuek ere geldi ezinak zaretelako. Eta zuen lanaz eta borrokaz, 2015an aldaketa ekartzea ekarri genuen. Eta orain ere, 2019an, auzolan erraldoi bat daukagu aurretik, eta 2019an, maiatzaren 26an, berriro lortuko dugu geldi ezinak garelako. Gora Nafarroa, gora Euskal Herria Bildu. Nafarroako plaza unitzetan jendea bildu zenetik. Jendea pozik eta alai garaipen historikoa gertatu zelako. 4 urte herritarron aginduari jarraitiz eta udaletan beste eredu batekin lan egiteko
modua ezarri zenetik. Iruñeko udal plaza ere jendez bete genuen, eta berriro bete dadin lan egingo dugu. Horretarako lantalde ezin hobea osatu dugu. Igo daitezela Borja Izagirre, Amaia Izko, Beltxa, Maider Beloki, Jose Abaorrea, Marian Aldaia, Endika Alonso, Eba Aranguren, eta Iruñeko alkate handia Joseba Siron. Gertatzen ari zaidalako, gero eta gehiago kalera ateratzen nahi zenean, eta zaudete ziur zorionez asko ateratzen naizela kalera, gero eta gehiago jendea hurbildu egiten zaidala, hurbiltzen zarete, animoak ematera, ez? Esatera, lortu behar dugu, benetan ongi goaz, gauzak ongi egiten ari zarete, irabaziko dugu. Eta, bakizuen nire ofizina hemen dagoela orain alde zaharrean, eta hortik ibiltzen naiz egunero, baina egun hauetan, baita ere, maiordomoak direla eta, auzoetako txupinazo eta jaiak direla eta, desente mugitu naiz baita ere, sanduzelaitik, edo txantreatik, eta rotxapeatik, eta elkartu naiz auzoetako jendearekin, eta gauza bera, berriro ere sentimendu hori bizi transmititu egiten diguzue. Eta, ez dakizue hori ze garrantzitsua den. Bakartxok esan duen bezalaxe, hauteskunde gogorretatik gatoz, inolako zalantzari gabe, baina badirudi, ikusten ari garenez, hauteskunde hauek ez dutela murriztu zuen energia, zuen indarra. Eta horrek animatu egiten gaitu. PSN alderdiak ere kanpaina hasi zuen maiatzaren 9an. Baluart izan zen aurkezpena egiteko aukeratutako lekua. Taldeko jarraitzaileek eta Nafar alkateek betetako areto batetan, ekitaldia Alfredo Pérez Rubalcabaren ganako babes adieraziz hasi zen. Politikariak Rubalcabak iktus bat jasan du eta. Compañero Alfredo Pérez Rubalcaba. Alzorri zen ostean alderdiko gazteria ordezkatzen duen Carlos Menak hitza hartu zuen, jarraian Jorge Agirre idazkariari paso emateko. Parlamentarien zerrenda osatzen duten hautagaiek aipamena izan zuten, baita alkategaiek ere. Txibiteren txandan lehendakari gaia, etorkizuna eta aurrerapena hitzek hartu zuten protagonismoa. Comenzamos con este acto la campaña electoral. Horretarako iraganera begiratzeari utzi behar zaiola azpimarratu zuen eta anitza den Nafarroa bat nahi dutela azaldu zuen, politika identitario batetan erori gabe eta nazionalista ez den alderdi ezkertiar baten alde.